Bidal Salcedo, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon bai. Ongi etorri Bidal, eta sistema endokrinoaren barruan errepasatzen ari garen atal guzti hauetan eta hormonak ere kontuan hartuta, gaur zeri buruz zehazki? Bai, gaur geldituko gara batez be ezurretan, Ezurrak? Ezurrak, eta ikusiko dugu azelako batez be garrantzia daukaten ezurretan ere hormonak. Azken baten, labur, hormona zer dira, ez dira besterak gauza bat baino, ordezkariak sortzen dutena. Gure nervio sistema zentral esaten gure garunak, burguinak esan dute momentu baten. Hori lana enoa betetzenik ordenporarik horrekin. Zu arduratu, da esan dutzen lehen gugunean esan gindune, horrerik gure kerixeari, hipotalamoari, zu arduratzen zara. Zu arduradun sistema martxan ifinteko. Hortik aspira, etorriko da. Hipofisia, pixka bat txikerrago, eta gero etorriko dira beste, esaten dena guruin guztiak hor, eta hor izango da dinamiko horretan sartzen dena. Bakarrik, gure nervio sistema zentralak esango dugu. Sartuko naz momentuan baten ikusten badiot, hor sintomak eros dola onda guzea ez dola ondo. Orduen hori besterik ez da. Eta ezurrak izango garrantzia dukaten horrene. Ikusiko dugu. Eta Bidal, irakurri dugu gaur, irakurtzen aritu garelako, ezurrak galdu egiten ditugula. Hori horrela da? Horrela da. Galdu baino gehiago esan gunke, iten dizena da, bategin, holako batuketa bat egin dela, batez be, gutxi gora bera, jaiotzerakoan, izten duguz, 300 ezur inguru korputzean. Edozein pertsona, jaiotzaren ostean. Zer da gertatzen dana, nagusi egin arte, batez ere hor gazte inguruen, ja badagu gure azurra badeukote euren estruktura eta euren zenbakia. Eta hori egiten dinez lotu, batez ere hor umetan eta gazte inguru horretan, joaten dira pizkanaka batzen, eta galdituko jakuz horrelako 200 inguru. Osake, galdu galdu baino gehiago, egiten dizena da, Elkartu. Elkartu egiten dira, ez da, ezur txikiak elkar josita, horiek ezur handiago bat, eta zergatik edo zertarako, ze funtzio dute ba ezurre gure gorputzean? Esan dugune, zer da gertatzen dana, zabi, nagusiak, esaten dara gestio gileku detzen jetin, bueno, hemen lan gehiago egin behar, orduen derrigorrez, alba dugu, Bueno, haze nagusia hori, Hori da, azken baten begitzen dugu gure bizitzan, eta dugu gure referentean ondukagu. Gure barnean, besterik ez da hori baino. Eta horregatik joaten dira pizkanaka. Eta gero, hemen atzean jartzen duelako, ez da? Gure ezurrei esker, bi honen gainean zuzen jartzeko balioa dugu edo aukera dugu. Azken baten azurra zaringo dute gure gorputzean, eskeletoa sortu. Eta eskeletoak ingo dozkune da batez be, esaten dana gure dinamika, gogortasun hemen gorputzari. Gogortasun espadeko ezin dugu eserregin. Lehenengo hori izango da. Izango dire gure oinarriak bi, eta horrek emango dozku bizitza horretarako. Baina ez bakarrik hori, ezurratekie, guzure salikian dalez ba, esatezu ezur bat horretako guze bat, ez dago ezer hilda baino gorputzea. Hala ematen du, ez da? Hori da. Zer daukagu, gure barnean daukagune da, batez bezabi, horrelako bizitza gure zelulak, odoleko zelulak, zelako bizitza sortzen duten. Horretire sortzaileak gure ezur barnean. Eta horretarako izan behar dugu, hainbat eta hainbat odol. Horretarako hortik joan behar dira. Guk ez dugu ikusten, kaletik, gogortasuna baino, baino barruen dago bizitzare. Eta ezurren osasunean ze faktore dute eragina, Bidal? Ba, begiratu. Esan dugune, bere garrantzia gure hormona. Baina, gozen, horrik itxiko dugu zor, beti bezala, esaten dana gure geneak, esaten dana gure herentzia, gure genetika hori izango da. Baina ez bakarrik hori, norberaren azelako osasuna, zelako garrantzia dukan. Batez be, pentsatu behar dugune, osasuna orokorrean, gure gibela, gure geltzurruna, gure odola, gure zirkulazioa, abar eta abar, zein bat eta hobegon, hobe joango dira, beti eragiten gure faktoreak hor. Baina ez bakarrik hori, batez be, pentsatu behar dugune, da gure bizitza, gure bizimodua zelako eden, zelango garrantzia daukaten. Ze guk, gure elikagaia, beti dinona, elikagaiak, gure bizitza badeko horako orekatzua badira, bikain. Zer gehiago, azelako esaten dana jarduera fisikoa eta mentalak, beti esaten dugune, eta horrela da, beti izango dira horrela. Eta ematen badu gurrungo pausua, esan dugune hormonak, ez urtean zer egiten dute. Babiratu dinamika horretan esan du, hipotalamo, hipofisia, joaten dira danak, eta joango dira. Ez bakarrik, alde batetik, hor dagozen esango gunke, esaten duzgunean jentea, bueno, nik hartu dut horrelako vitamina D, hainbat, eta orduin konpondute daukot, ze kaltzio eramaten dut, eta gure gorputza dinamika horretan sortzen da. Ez. Zer da dukogune ostean, pentsatu behar dugune,
hori vitamina D sarriten hartzen dugunean, Zabi, lehenengo gibelera joan behar da. Gibela joan behar du lan ondo betetzen bestela ez deku zentzurik. Gero geltzurrunera. Eta gero geltzurrunetik joango da azurretara. Behat zan deusen hori da. Azken baten oso komplexua dalako gure bizitza. Eta izaten dira ezur batzuk, ohikoak edo normalean baino errazagoa usten direnak. Hor erorketak ere jartzen zuen. Hori da. Ze ezur. Zegiti fini dugu hori aparte pizka bat, horretarako ikusteko, gure erorketak zelango garrantzia daukaten, batez be pertsona nagusi betegaz. Nagusia zer daukate? Bere bizitza eta gure osasuna izango da beti pizka bat motelagoa. Orduen beti izango da posible... Aldakak, nagusietan askotan aldaka aipatzen da, ez? Bai, hori 110-90-15. Baina ez bakarrik hori, bizkerra zurra. Sarritan zer gertatzen da? Hori bada gure funtzio esaten dana batez be horrelako zugaitz bat badekogu gure gorputza ikusten badugu, enborra izango da gure bizkerra zurra. Orduen, sarritan jauzi barik ere, zapaltzerakoan eta batez be... Bizitzan aurrera eginda hori beraka doa. Joaten da, beraka, eta joaten dira bizkanaka, horrelako austurak. Eta horrek iten dozkune da mina. Saietzak, bardin, oso ohikoak. Eskumuturra. Eskuak. Hausten bagaren horrela. Eta umeak askotan, nik umetan eskumuturra apurtu nuen. Claro, Zabi, ze gertatzen da, umeak eta nagusiek, umeatekie ezurra bigunago, horreita apurtzen dira. Eta nagusia teukagune da beti makalago. Azken baten, osteoporosi ez da hori baino, nagusiena, makaltasuna. Eskumuturra posible. Eta aldakagar gertatzen da bardin. Horrik izango dira. Bidal, kalera atera gara eta jendeari galdetu diogu, ea zer dakigun gure ezurren osasunari buruz. Ez asko, baina nire familian bai, nire ama edo pertsonalduagotan edo bai ikusiet, eta orduan bakit existitzen dela. Bai, baina oain arte oso ondo moldatu nizan naiz, bai. Inungo eragozpenik gabe, bizimodu normal bat emateko, Batzutan bai, batez ere bizkarrean izan ditut arazoak, baina, igual hor hormonak eragin diat, ez nago ziur. Ez, egiz izan da ez. Bai, batzutan bai, gehien bat, belaunetan eta belauneko minak eta horrelakoak bai, edo bizkarrekoak. Suposatzen dut izango dudala, baina ez dut herri. Bai, lesioak edo ukitzeko errestasun gehiago. Badakit, problema batzuk badaudela dinekin, ez? Eta zainduin behar direla, baina ez zaiportu nau. Bai, bi aldiz behatz batean, behatz txikian. Ez. Futbolea jolasten. Bate zein bezala, golpe txar bat, eta bautsi zitan bi aldiz ezurra. Bai, gertuko pertsonaren bat edo euki frakturaren bat ola aparentemente edo zaila gertatzeko, baina gero esplikatu igual osteoporosiagatik errestasun gehiago dakala. Ez. Inoiz. Ikasteko bai, baino ezurrak indartzeko ez. Ez, nik ez. Izaten dira kasu puntualak bezala, baina orokorrean ez. Kaltzioa, olako zerbait, baina, bestela ez dut vitamina gehiago ezagutzen. Bereziki ez, egiz esan da denetatik jaten detela, dena gustatzen zain jatie. Ezurrak, kaltzioa ere ipatzen zen. Pistak baditugu. Bidal, eta erorketei aurre egiteko, arriskutsua direlako, gomendio batzuk emango dizkiguzu. Batez ere, labur-labur, zer dipatu gune, batez be nagusiak, batez ere, arazoa zein den nagusina. Gazteak konpontzen dira oso ondo, eta esan dugun umeak, bai, baina nagusiteko gune da batez be, arazoa jauzi, eta beti olako austurak. Orduen horretarako, zein da inguruen nagusik abizenak beti errezago eta gehienetan oso... Arriskua sortzen duten? Arriskutsuak. Gure inguruko eta etxeko. Eta horrek izango dire batez be, begitzen badu gure inguruan, zein bat pider, oinetakoak, eramaten dugun, oinazpikoa zein izango da. Gure alfombrak hemen daguz. Zer gertatzen da, horrela badeukagu sarriten, bagoaz oinez, estropozu eta lurrera. Ez bakarrik hori, gabean oiragoa zenean. Ezin dut horik egin, ezin dut lo egin enago guzturoian hartu behar dut horrelako pastia lo egiteko. Hartzen dugu eta esnatu berriro. Asko hartzen dituzte. Hori, altzeu eta zer gertatzen da, lurrera berriro posible ez dugu ikusten. Hori, hirugarrena, honi zer dira, gure oinetakoak batez pantufla bezalakoak. Pantuflak, ez? Orduen, dira sartzen ondo. Libre direnak, atzean. Claro, orduen iten dozku oztopo, ibiltzerakoan. Guretzako garrantzia daukatena beti lotuta. Orduen, honik izango litzateke arriskua. Honekin lotuta bidalzuk hau gomendatzen duzu, ezta? Orduen, lotu eta badekogu gure tokian, lotuta gure oinak,
eta honek oinetakoa bere zentzuna dago. Hanka beti ongi. Eta kasu honetan gainera, ez du lokarririk ere, esan nahi dut, beraz, erresiago, sartu, batera, eta listo. Eta etxean ere askotan etxeko lanak egiten aritzen garenean, okerreko oinetakoak erabiltzen ditugu, hobeto horrelakoekin egitea. Dudabarik, oinarekin. Eta sarriten esan dugune, dekogunean batez be, oinarri epi badire, eta falta egiten badozku iru, hobe, hirugarrenanka. Eta laugarrena behar badugu behor dago, baina batez be horretako. Begiratu zertarako dugu, gure makila horretako. Eta gero, argitasuna ere ongi etortzen da, leku ilunak argitzeko, Maialen ireki hau aia, ondo? Eta gabetan batez ere, gabetan zabi, altzen bagara hogetik, hau hartuta gero, sarritan ez du eser ikusten da joaten gara, zuzen lurrera, urrungo pausua. Orduen, honik eusak euren garrantzia. Hoi ondoan baldin badugu horrelako argitxo txiki bat, laguntza beti, ez da? Bikain, eta orduan horretarako izango da guretza garrantzieskoa da. Batez ikusita, sarriten, gaztetan segertatzen da. Goizen, geubean sartu, da goizer arte, esnatu gabe, baina bestela ez. Edo bestela frontalarekin lo egin dezakezu baita ere, ez? Beste aukera bada, ez? Oso ideia dana. Bueno, aukera bada. Oso ideia. Aukera badagoz, baina oztopa mesedez, oztopa gure bizitzatik kanpo.